Urtengo saioa izango da ekonomia zirkularreko proiektuak lehenengo sektorean ere badaudela adierazteko. Izango ditugu 4 ponentzi. Alde batetik Basque Biodesign Centerreko Eduardo Loreto egongo da, hondakinetatik materialetara, nola ite duten bidea. Jarraian Maria Kleleal, Basque Wood Fabricseko zuzendaria, eta berak urte asko daramatza baita artillarekin lanean, bere ehunak eta egiten duen lana esplikatuko digu. Gero kafe tarte baten ondoren, beste 2 ponentzi izango ditugu. Alde batetik Aitzol Fernandez izango da Advanced Biocomposites, pixkat material aurreratuen inguruan, beraiek erabiltzen dituzte bai lioa, bai artilla eta pixkat gai horiekin nola inditzaketen produktu teknologian oso aurreratuak dian produktuak esplikatuko dizkigu. Eta azkenik Marian Martinezek Birzilan enpresa sortu berrian iten ari dian lana esplikatuko digu. Eta hauek batez ere inklusioa barne duten enpresa batek nola garatze ditun material ezberdinak guk errekurtsoak deitze digun edo batzuk hondakin deitze dioten materialetatik. Pixkat ikastaroa hori izangoa. Eta alde batetik, pixkat landaolatik bultzatu nahi deuna da erakustea, benetan badaudela sektorean ere, bai teknologian eta baita produktu berritzaileak garatzea, lehenengo sektoreko batzuk hondakina ditze dioten errekurtso horiekin, eta zein garrantzitsua den, bai baserritarrak, bai administrazioa, bai enpresak elkarrekin lan egitea, sinergiak elkarrekin sortzea eta garapena hori bultzatzea elkarrekin. Eta hori nahi dugu pixkat azaldu gure ikastarontan.